Hemos llegado a Ondarroa, que es muy famosa por sus murales que vamos a inmortalizar. Ea posible den ametsa itza aipatzen ez duen besti bat betetzeko denak agian zertan eman duzu zure bizia bizitza erdigunean zalantzarenean jartzeko unean han izanen naiz. Maitasuna edo bai baina zein da gutaz kantatzeko ordaina bizitza erdigunean zalantzarenean jartzeko unean han izanen naiz. Los murales de Ondarroa, la verdad, no tienen desperdicio. Zain, zeren zain, erabaki gabe gai izan bere gain izaterik gabe irten bide bat bada ez da izango hemen utzi gazteak bakarrik libre gauzak ez dira horrela gauzak horrelaxe daude eta ez da gauza bera nire adiskide zain eguzkiaren zain eta izarrak ez ederrak dira kaleak jendearen jantzitan irten bide bat bada izan daiteke hemen
ere sailka daitezke, ez neurtzeriak sailka daitezke, esperantza eta haren falta ere, haren falta ere. Mantxak horri bat itxasoan zabaltzen, berde eta urdinaren kontrakoa da. Azaleratzen den ura ezagun da kolore zar bat.